Ni gitarra aukeratu nun, eta hori, egon nintzen 15 urte arte gitarra klasikoa ikasten, ongi baina ez sobera intenso edo gogo gehiagirekin ere. Baina 15 urtekin nire gurasoek erosi ninduten lehenengo gitarra elektrikoa, nik eskatuta. Ja, rockeroa izan nahi nuen, ia, ez? Orduan, gainera hasi nintzen ni nire kontut musika entzuten, orain ere bai badaukazue musika oso eskura, bai YouTubeen, bai Spotifyn, baina lehenago musika entzuteko, zure musika entzuteko, erosi bartzen nuen edo CD bat, edo zinta bat, orduan altxorrak bezala ziren CD-ak lehenago. Ikusten duguna da berak saiatu zuela nahi zuena lan egitea, hau da musikan. Saiatu zuen, bere gurasoek lagundu zioten, eta azkenean begira hemen dago, bere musika erakusten, bere diskak grabatu ditu, eta ikusten dugu hori zaila dela, baina guk egin dezakegula. Kantu batzuk badituzunean, kantu horiek zuzeneko eramatea, baina baita ere grabatzea edo disko bat argitaratzea. Prozesua izaten da normalki oinarriak grabatzea, ez? Eta oinarriak, nor grabatzen dituzte oinarriak? Normalki, ni ibiltzen naizen kanpoan dela pixka bat rock mundu horretan, egoten gara bateria bat, txuriole bat, gitarra bat, batzutan teklatu bat, eta hotsa, ez? Orduan, lehenengo grabatzen dena izango zen baxu eta bateria. Hori beti grabatzen da hasieran. Eta behin bajuak eta bateriak kantua grabatu dutela, gero hasten dira besteak arregloak egiten, gitarra grabatzen, teklatuak grabatzen, eta azkeneko gauza grabatzen behin dena ondo jarria dagola eta denak gustora gelditu direla, kantaria etortzen da guzti horreri zentzua emateko, ez? Orduan, kantaria izaten da, grabatzen azkena. Soinu hori edena elkartzen duena hori nor da? Soinu teknikaria, ez? Soinu teknikaria normalean gu hemen gaude eszenatokian, baina soinu teknikaria egoten da atzean, zuek bezala, zuek entzuteko, berak hor baditu bere bi belarriak, zueri eszenatokian gertatzen dena hori isladatzeko, ez? Orduan, erresponsabilitatea handia dauka teknikariak zuzenekotan, eta diskoetan baita ere, ez? Ez da lan erresa, baina beste lanbide honen beste zati oso garrantzitsua da, zati teknikoa. Oso esperientzia interesgarri iruditzen zait ikasleentzat, zuzenean ikusi izan aldutelako musikaren sorkuntza prozesua, eta horrek haien bizitzan eta hurrengo erabakietan esanguratsua den eduki bat barneratu dute, eta gainera hurbildu ditu euskal musikara. Gaur egun daukate aukera pila bat, bide pila bat musika entzuteko, baina pixka bat euskal musika gelditzen da baztertuta, eta saio honek asko balio izan du horretarako hurbiltzeko.